Adiskideak, aditza nauzue. Perpaus guztietan nago. Batzuetan agerian, beste batzuetan isilpean. Ni naiz perpausaren ardatza, osagai nagusia. Nire kuadrilan hainbat lagun bildu ohi gara. Nago ezagutzen dituzuela. Halere, euren buruak aurkeztuko dizkizuete. Kaixo lagunak. Nire izena Xavier da eta lanbidez aditz laguna naiz. Ni Kristina naiz. Aditz ondoa. Xabierrak eta biok bikote aparta osatzen dugu. Adverbioa gara. Gure eginkizuna aditzak adierazten duen ekintza noiz, nola edo non gertatu edo gertatzen den zehaztea da. Kaixo lagunak. Nire izena Susana da eta ofizioz izen sintagman hori naiz. Zeharkako objektu edo datibo ere deitzen didate. Ni beti predikatuan agertuko naiz, aditzaren kuadrilakoa bainaiz. Kaixo adiskideak. Koldo naiz izenez, eta ofizioz izen sintagma nor. Enaiz finkoa aditzaren kuadrilan. Batzuetan, perpausan subjektua falta denean, nik hartzen dut haren lekua. Beraz, normalean, aditzaren kuadrilan objektu zuzena izaten naiz, baina subjektuarena ere egiten dut batzuetan. Zera astu zait esatea. Gure kuadrilaren izena, aditz sintagma da. Langileari agindua iritsi zaio gaur goizean. Nori iritsi zaio? Langileari. Horra hor, izen sintagma nori, zeharkako objektua. Zer iritsi zaio? Agindua. Horra hor, izen sintagma nor, objektu zuzena, absolutiua. Noiz iritsi zaio? Gaur goizean. Horra hor, aditz ondoa. Ikus dezakezuenez, aditzak ez du nire beharrik. Baina norbaitek galdetuko balu nondik? Bulegotik. Izan ere, aditz laguna naiz. Tik, kasu marka hartzen duen, izen sintagma. Langileari? Agindua. Iritsi zaio? Gaur goizean. Bulegotik. Orain, honela ikusten gaituzue. Ordena honetan. Baina gure lekuak aldatu egiten dira, eskatutako informazioaren arabera. Adi. Zer iritsi zaio langileari? Langileari agindua iritsi zaio bulegotik gaur goizean. Nondik iritsi zaio langileari agindua? Langileari gaur goizean agindua bulegotik iritsi zaio. Nori iritsi zaio agindua bulegotik gaur goizean? Agindua langileari iritsi zaio gaur goizean bulegotik. Noiz iritsi zaio langileari agindua? Langileari agindua gaur goizean iritsi zaio bulegotik. Ohartu altzarete, galdera egiten duenak informazio zehatza bilatzen du, eta nik galderari zuzenen erantzuten diona
nere ondo ondora ekartzen dut, eta galdegai kategoria ematen diot. Horregatik, nire ondoan eskuinean dagoenari galdegai deitzen diogu.